Maialen orain artean hemen mailan egon den mailalen pres dago aurrera Baik ezua zua arratsalde hon ta Eskerrik asko arratsaldeon. Azpimarrako jarraitzaileek ezagutzen zaituzte. Bai. Sarri sarri etorri izan zarelako zure iritzia ematea aktualitateak eman dituen hainbat gairen inguruan. Baina tauretean, ez? Tauretean, ez? Nik asko eskertu izan dizut eh, askotan diru kopuruak bokadillo bihurtu bai. dituzunean, bai. oso ulertgarria egiten zitzai delako zenbat bokadillo zegokio bai. nadibidez, adibidez Euskal Herriko pertsona bakoitzari diru partida bai. ez batekin, ezta? Eta hori bapatean matematikalariak egiten du. Bai. E, edo zen kasotan bestiritzi batzuk ere eman dituzu. Enriquezu, matematika aplikatuan katedra zera, bai. Madrilgo eh, Unibertsitate Autonomoan, bai. Euskal Herriko Unibertsitatean ikasi zenuen, doktorea zara, esan dazagun Euskal Herriko Matematika Aplikatuko eh, zentruaren sortzaile ikertzaile bai. zuzendaria izan zinela, orain ikerlaria zarela, bai. eta gaur hemen zaudela gaur sortzi... Frantziako Unibertsitate batek, Lorenneko Unibertsitateako bai. krezpanago, honoris causa doktore bai. izendatuko zaitulako. Ze, horre Bai, horre ez? Bai. Uh -huh. Eta, bueno, lagun batek esan zuen bezala, hobe honoris causa, horroriz causa, baino, ez? <laughs> E, zergatik edo zerratu dute kontuan izen dapen hau. Bueno, Nik uste da formula oso erreza ni bukatu nuen karrera lehen aipatu duzun bezala lehioan oindela hogeita marrurtez. Baina hogeita lauean, ez? Lotura berezia. Eta e, ba, orduan zuk hogeita lan eginezkero ezkero, orduan honoriz gauza bihurtzen. Zara hori gazteai animoa emateko orain bukatzen ari diren gazteak hor zalantzan egoten dira ber merezi duen edo ez zientziari ekitea, matematikari ekitea, uh -huh. e, beken lanen kontuei buruz arduratuta, nik beti izaten diet zuek e, itxi begiak eta segi lanean, ze seguru azkenean bidea targia ingo dira eta. Esa zer da matematika aplikatua? Bueno, matematika berez e, gre Grezia Gre antzinakoan zan ezagutu alzena. Beraz matematika da dena. Gero horti matematikatik hasi ziren ateratzen filosofia, logika, fisika, beste zientzia guztiak eta ezagutza guztiak, ez? Eta aplikatu da deitzen zaio, e, bigarrengo gerra mundialaren ostean sortu ordenagailuekin e, eskontza horretan sortu zan matematika berri hori. Hau da, erabili alden matematika hori, ba, edo zertarako, telekomunikabideak antolatzeko, edo gure bizikletaren forma politena eraginkorrena lortzeko. Neri egia esaten dizut oso zaila egiten zaitori bat neratzea, mm. zuk adibidez gaur zer egin dezu? Bueno, ba, gargoisean lanera joan, eta bai, hor bageneukan e, artikulo bat e, zuzentzeko, ikasle bat bidali didana Txiletik. Gainera, hor ga, gaur egun interneten bidez eta munduan zeharkako ariketa global bat egiten dugunez, ba, da, batek gabaz lan egin eta besteago goizean jarraitu, ez? Orduan, Txilen, e, oera joan baino lehen bidalitakoa, nik hartu dut, eta hori izan da nire lana artikul hori zuzendu. Eta gero, ba, beste ikasle batzuekin, ba, arbel aurrean, horregatik ona sartu baino lehen, kalioia astintzen egonai, ba, arbelean, ba, nik ezaguten didudan gauza batzuk beraiei azaltzen, gero beraiek urrunago joan daitezen. Hori da egiten duguna, testigua emon, ze hurrengoak urruna goeldu behar dira eta. Entzun gauza bat, eh, esan didazu, zuke ikerrari esaten didazula aurrera egiteko, iritsiko dela bai, nola baite bai, argia, bai, e, e, iritsiko dela ezagutza. Bai. Oso sarri, oso sarri gertatzen da edo nik percepzio hori daukat behintzat, eskola umeek esaten duten, niri matematika ez zait guztatzen. Hori egia da. Eta zergatik ez zait guztatzen? Edo, Beti horrela izan ze, da, arazo, nire ustez berez, berez zaila da, Hor, hori or, pizka bat gaitza da, eh? batetik bat edik izakia ba, ba tximinoa ginenean, zuezara gogoratzen gaztea zaralako, eh? baina bueno, tximinoa ginenean, munduan eh, kokatu ginen eta munduan ibiltzeko asmatu genituen hitzak berbagiteko eta matematika zenbatzeko, kokatzeko, formakulertzeko, bilakaerak, eragiketak eta barrez. Eh? eta naiz eta sorturako, sorturiko tres nahi izan gehien entzat oso zaila da. Itzegitea guztiontzat da gutxi gora bera, bueno, posiblea eskazetari batek egiten duen bezala, baina komunikatzeko gaitasun hori dano daukago. Matematika ordea abstraktua denez, maila hori e, eta gainera hori segiduan abaritzen da. Ni uste dut ba, eskolan seguramente ba Andreño ero irakasle batek esango luke, ba seguruenik ja 10 urtekin ikusten dira la ume batzuk matematikaren arloan lasai da biltzatela beste batzuk ostera ja nekez, ez? Eta hori ekidin da, eta orduan kontua da guk ditugu metodologiak ia ja, proposak diren edo ez, ez? Horizia galdetu behar nizun, ondo erakuste aldugu metodologia egokiak aldauzkagu e, bueno, frakas hori txikiagoa izan dadin edo umegutxiagok e, esan dezan erietzen, matematika gustatzen. Ba, ba ez dakit, ba nik dezelogo badago eskuntza arloani badago gainera beste gai bat aipatzen ez dana eta da gaitasun handiko jendea eta gaitasun txikiko jendea. Nik uste dut eskuntza oroa ardala pixka bat batez besteko, ez? E, ikasle normal orientzat, ez? Eta hor ala ere egia da, nire ustez gaur egun eskuntza dago pixka bat kutsatuta, beste bizitza guztia bezala datu gehiagirekin, ez? Agian nik matematikako e, irakaskuntza programaiz egiteko aukera izango banu, seguramente gauza gutxiago aukeratuko nituzke, eta hoietan... E, Oinarrizkoagoak bai, eta hoietan errepik. Batuk eta, e, eta iruaren erregla hori, ez? Eta horrela ekidituko genuke, ba, ba, noiz, noiz bai telebiztan ba, harrapatu duten miutil bat, e, E, motxilan e, tona bat e, droga zuelarik. Ez, ez pertsona batek ezin du tona bat eraman. Mila kilo dira eta hori gehiagi da. Mm -hmm. Sarri hitz egin izan dugu krisi alertu zenetik e, ezkuntzak, ikerkuntzak, mm -hmm. prestakuntzak duen garrantziaz, baditu urte batzuk dagoeneko mm -hmm. krisionek, nola egongo gara, nora egongo da Euskal Herria krizia bukatzen da nean zure ustez bitartu egin dena kontuan neukita? Nola ikusi duzu? Nik amendik lau bost urtera ez daki, nik adian amendik berroga eta marru urtera, ero, eh? komentatu aldugu. Nik egun horretan ja izango ditut egun da iru urte. Eh? Eta orduan ja oso jakintzuak izango nik dara. Nik eh? Bai, zeraztea, urte zeraztea, zeraztea, zeraztea. Bara, bara, bara. Baina begira, gure nere urtean, irurogeita bat garren urtean, Euskal Herrian... Ha, eh? Haua, eh? eh? Bai, hori bai, da. <laughs> Neri berrogeta mabi terdi botatzen dizkidat. Ah, bueno. bueno, baina hori, e egun horretan, urte horietan, jaio ziren umi piloa. Hortik gure demografia berantza jo du. Orduan ze gertatzen da, nola bait, gazte gutxiago dira, orain badago estutasun gune bat, zen guko irain dela hogei urte, bete genituen universiadeko plazak ez dira askatuko amendiko hogei urtera arte, baina amendiko hogei urtera nik nire ikasle guztiei esaten diet, ezaiteste desanimatu, egin ezazue lan hogei urtez, pentsatu gabe eta hogei urte barru seguru katedra duna izango da. Zalaz, dano jubilatuko gara batera. Eta oso anima hondia egia hogei eh? urte guantatu no, dara. Eta hori pasatzen dira. E, Errek ezazua, e, ongi jaso datorren astean zailori. Right hitz e, eman urten etorriko zarela, bai, beste bai, bai, bai bezala, bai, iritzia matera, bai, baina etorriko zarela zientzia zitze gitu. Bai, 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 batuketak erakustera. Hori da, ori pizarra da. berezi berezi bat ekarreko bai. ditut, zuretzako. Ah, bai, pizarra gabe ez gara ez, hori vale, ezaguna da. Dizut. Zorionak bedetan hemen izatea, ba, agatik, eskerrik asko, eskerrik asko ekart, eta... etortzea hilaren bederatzia nostegunean, eh, universitatean, eh, izango zara honoriz kausa doktore. Hori da eskarrik asko egietan, gogoan izango dudala. Egia esan badakin joan behar duzula, baina bestela, gomendatuko nintzuke gaur orain datorrena entzutera geratzea, izan ere, aspaldiko lagunak, eh, aspaldiko azpimarrako kolaboratzaileak ditugu gaur berriz ere hemen, Andoni Lubaki, Carlos Zurutuz eta Mikel Aiestaran, gure ikusentzulek ongi ezagutzen dituztenak, eta benetan oso interesgarriak izaten dira. Bai, entzun ditu denagia, entzun ditu denagia apasionanteak. Ekartzen dituzten kontuak, gutilak, alxi erodrio zolearekin utziko zaituzet, beti esaten dizu edana. Joan, zaindu, eta bueltan, etorri, kontuak kontatzera, eh? Zua, ba. laizten arte. Zuk esan da bezala mailen mundu